Gaur Labianora etorri naiz eta paraje hauetan zaldi batzuekin topatu naiz, ikusiko dugu aber norena diren. Egunon, Miki. Egunon. Zer moduz? Oso ongi. Eguraldi honekin, Bai. gustora. Azaldu pixka bat, non gaude zen, iritsi naiz onaino, baino ez duen ezagutzen eta ez nuen imaginatzen, nago arkituko nuenik hemen. Iruña ondoan gaude, baina ja paraiso berezia. Gaude Labianon, Ipika Bikulaskon. Eta zer aurkitu dezakegu Ipika honetan, zen Ipika bat beti ikusten ditut zaldiak hartuta, ukilutan, eta baino hemen gaude aire librean eta... Hemen, gauza ezberdina egiten dugu. Zaldiak beti libren gaude, beti. Zaharrenak neguan, ikuilan sartu dugu. Baina, kaixo, mistika, oso kotillak dira. Terri da kotillatzera, ez da? Bai. Gu nahiago dugu zaldiak beti kanpora egotea. Eta zergatik erabaki duzue zaldiak kanpoan egotea? Bere lekua da. Logikoa da, ez da? Bai. Ilogikoa da, sartzea ikuilu txikian eta egun osoa hor egotea. Begiratzen, ken pasa, ken viene, ken ba. Hori da arraroa, eta hau da naturala. Eta zaldiekin zer egiten duzu? Nik irakurri dut, kususiatu dut pixka bat, eta ikusi dut ekinoterapia hitza, eta horren inguruan ez daukat ideiarik ere ez. Ekinoterapia oso hitz handia da. Gu egiten dugu bai terapiak eta bai tailerrak edo ez dakit gustora egoteko zuekin. Bai, jende atortzen da, ez? Eta lantzen da jendea zaldiekin edo beraien harremana eta... Eta balio du, diskapazidade fisikoa, kognitiboak, psikikak eta emozionalak. Zer daukate zaldiak horretara iristeko edo konexio hori egiteko? Gauza pilo bat gu galdu dugu. Pertsona galdu dugu, gizakiak galdu duena. Gizakiak galdu duena, hori da. Laguntzen dugu pertsona ona izateko. Imaginatzen du, Biki, zu hemen zaldiekin bakarrik ez zaudela, ez da? Jende gehiago dago zurekin? Bai. 26 zaldiak ditugu. Oso lan gogorra da. Nirekin dago Igor. Horrein izakigu non dagoen, galdu da, baina hemen dikatzegoen, bai. Eta baditugu ere jende praktiketan. Bai, jendea etortzen da, leku interesgarria da. Pues agian joango gara ber Igor bilatzera, ber aurkitzen dugun hemen. Venga, goazen. Egunon. Gostatzen zaigu aurkitzea. Bikik esan digu hortik zeudela, baina azkenean aurkitzen zaitugu. Bai. Gu goizetan iristen gara ona, eta egiten dugun labiziko gauza, pixka bat lana nola egingo dugu, zaldiak baitugu zelai ezberdinetan, orduan ni banegoen zelai batean. Baditugu zaldiak nolabait zelai ezberdinetan bere daukaten adinaren arabera. Zaldi hauek, zaharragoak dira, eta justu hemengoak badira zaldi gazteak.
Vale, orduan, beraien, hori da, beraien izaeragatik, ez, pues, bueno, hauek urduriagoak dira, gazteagoak dira, gehiago mugitzen dira, orduan horrexigatik baditugu, ba hori, nolabait, bakoitza, ez, banatuta, talde bakoitza banatuta zelai ezberdinetan. Gure partetik oso garrantzitsua da, pues hori, zelaietan zaldiak eukitzea. Bueno, ikusten duzuen bezala. Ze azken finean zaldi bat, ez, taldean gu bezala, taldean bizi den... Sozialak dira. Soziala, vale, baita animali sozial bat da. Eta gure filosofia, daukagun filosofia hangatik, hori, pues, nahiago ditugu zaldiak, hori, beraien artean, askatasunen ongo bat ziren bezala, ba, horrela ukitzea, eta ez itxita ukitzea, ez, ikuilu batean, eta ez ukitzea inongo kontaturi beste zaldi batzuekin. Horrela zaldiak dira. Vale? Hori da historia. Vale? Orduan, pues hori, horrela baitugu banatuta, horrela beraio, pues hori, mugitzen dira, daukaten mugimendua, beraiekin lantzen dugunean baita ere zaldi orekatuagoak dira. Finean gu bezala mugimendua behar dute. Gu etxe batean sartita balin gaude 24 ordu eta batzutan gehiago, azken finean ikuilutan dezauden zaldiak, pues, igual joan naiz gaur behartzea, baina egon daiteke aste bat atera gabe. Orduan, pues, gu bezala behar dute mugimendua, eta asko zorekatuagoa bizi dira, eta zaldiak dira, beraien artean baita komunikatzen dira. Gu bezala, kuadrillatan gaudenean, pues, ni honekin relazio behagoa daukat, honekin hona daukat, baina honekin hobeagoa daukat. Orduan beraien artean, nahiz eta gu ikusi igual guztiarek elkar baita, beraie badaukate bere kuadrillan artean ez, bere kuadrillatxoak, o bere konfidantzako laguna, ez? Eta, bueno, horrela beraien artean, pues, bai, harremantzen dira eta horrela ibiltzen dira. Orduan hori, gu argi daukagu hori, gu zaintzen ditugula baita ere zaldiak, baina hona etortzen den jendea, baita gure filosofiaren barnean sartu behar dela, o behintzat hori nahi behar duela. Bikik esan digu, hemen daramala 2005 urtetik, zuzen denbora daramazu hemen? Ni oraintxe badamat hemen, gutxi gora bera 3 urte. Etorri nintzenen da bizi, ja komentatu dizut lehen, nire semearekin, nire semeak osurduria da, mutil normala da, baina osurduria. Zaldiak oso gustoko nituen eta ikusten nuen berak bazeukala baita konexio espezial bat zaldienekin geundenean. Orduan, bueno, justo neska bat ezagutzen genuen, hemen egiten zituena terapiak, eta hona etorri ginen, flipatu nuen, Bikik eta justo Amaia bazegoen hemen lanean egin ziotenarekin, eta, bueno, ni bizi naiz hemen sarri gurenen, eta hemendik atera ginen, eta Labianon bazegoen ja furgonetan loseko. Orduan... Bisitan etorri zinen, ez? Eta azkenean geratu zinen lan egitera. Bai, bueno, hasi nintzen bolondrez bezala, Maia eta Bikik atera zuten kurtso bat, eta, bueno, gero etorri nintzen bolondrez bezala, eta, bueno, azkenean, bizitzak hona ekarri nau, eta... Eta ze harremana duzuzu zaldiekin? Beraiek daukaten harremana bezala, nire harremana zaldiekin uste izan dela betidanik. Txikitatik asko gustatu zaizkit. Beti egon naiz kontaktuekin beraiekin ahal izan dudanean. Eta hona etorri nintzenean izan zen baita ere nolabaiteko beste aldaketa bat, ez? Ni zaldiekin nengoen, baina beste filosofia ez, zahar batetik igual ez. Baina hona, bueno, iritsi nintzen eta hori, ireki zitzaidan beste mundu bat. Aldatu zitzaizun ikuspuntua egia. Bai, zaldiekin egoteko ikuspuntua aldatu zitzadan pila bat. Hori, errespetoa, ez, denbora beraiekin egot, beraiek badago esaldi bat asko esaten dugula, ez, dela zaldia denbora, ez, eta denbora zaldia. Martzaio, espazio hori bairari baita gurekin harremantzeko, eta hori errespetatu behar da, eta beraiek asko zobeto, hartzen dira gerozu, harremana asko ez dakit garbiagoa da. Eta, bueno, Bikiri ere bai galdetu diot, baina ekinoterapia hitza edo ekinoterapia
jarduera zer da edo zertan datza. Bueno, Uste dut dena gauza bat jende askok ez duela ezagutzen. Bueno, kinesioterapiaren mundua ni esango nuke oso zabala dela, vale? Segu lan egiten dugu hori, diskapazitatea daukan jendeakin, baina gero baita lan egiten dugu jende normalarekin. Esaten dugula ez daukatela zer, baina guztiok daukagu zerbait, ez? Orduan, hori, mundu hori da oso zabala, ez da. Baina, bueno, ni uste dut, kasu guztietan, kontuan eduki behar dugula zaldiaren energia. Bere mundu askean, ez, presa bat da. Orduan baukate sentsibilitate asko. Orduan beraiek guregan, gu daukagun energia oso ondo ikusten dute. Oso kompatiblea dira. Ez da kompatiblea ez izatea, beraiek gure energia oso ondo sumatzen dutela. Bale? Ni beti esaten dut, pertsona bati esan aldi oso ongi zaudela, paso. Baina zaldi bati ez diozu gezurtu. Bale? Beraiek ikusten dute energia. Orduan, beraien lortzen dute ez, beraiek daukaten energia lasai horretan, eguneroko momentuan, beraiek bizitzen dute momentu, orduan guk sartzen, beraiek lortzen dute jendia hor sartzea, Hau dago zientifikoki testatua. Bai, beraiek, beraiek badaukate historia bat, kanpo elektromagnetiko oso handi bat, hori jaiotzen dela beraien bihotzetik, eta beraiek konektatzen dute gure bihotzarekin eta lortzen dute guk energia horretan sartzea. Orduan hor sortzen da nolabaiteko magia, nik esaten dudala, ez? Eta nolakoa da magia hori nolakoa da magia. Zer esan duzu hori, zu etorri zinen, zu semearekin, eta... Nolakoa da magia hori ikustea? Ez dakit, como oso unkigarria, ez? Hor barruan egotea, ez dakit, mugitzen daizkizu gauza asko barruan. Ez da bakarrigan, ez? Fabrika batean egon eta pum, zerbait, ez? Sortzen da, baina gurekin baita, gu bagaudelanean, baina gu baita sortzen dugu zaldiarekin, pertsonarekin, ez? Hor sortzen da zerbait beraien energia, ez? Beraiek daukaten energiari esker. Beraiek egiten dute azken finean lana. Gu, hor gaude, laguntzen, baina beraiek nahi gabe, eta respetu osotik, zer beraiek azken finean nahi dute, o ez dute nahi, o orain bai, o etxen pixka bat, eta hor ja gero guztio sartzen garenean energia horretan, sortzen da historia hori, orduan. Bueno, esaten dudan bezala, igual diskapazitatea daukaten jendian, badaukate uzkurtasun asko gorputzan, orduan gorputzoiek lasaitzen dira. Eta oskurtasun hori nola bait, desagertzen da, arnasketa aldatzen zaie, orduan bereik badaramate, momentu hori, gorputzan. Jende hori baita ere osokoa pasada momentua bizitzeko. Ez dute pentsatzen, zer egin barut gero, bere bizitzen dute momentua, orduan bere badaramate hori. Eta zaldiek energia hori mantentzeko, imaginatzen dut, zuek zaldiei ematen diezuen tratoa, ez dela pertsonak ohituta gauden, osea... Bai, gu, tratoa gehien bat da, hau, beraiek aske egotea. Askatasuna? Eta askatasuna azken finean da oreka. Nik segurazki ikuiutik hartzen badu zaldi bat, ez dala egongo zelaian dagoen zaldi bat bezala. Hauek badaukate bere oreka. Eta horrek egiten du, etortzen diren pertsonak, beste guzti hartzea. Gero, baditugu ona etortzen diren beste kasu batzuk, ume normalak direla, baina badaukatela beste gauz batzuk, o hipersentsibilitate asko, o konfidantza falta, eta hori baita lantzen dugu zaldiaren bitartez. Zaldiak umei ematen die, konfidantza hori, holako animalia handi batekin egotea, hortikan lantzen dugu beste gauz batzuk. Eta askatasunez gain, beste zaintza imaginatzen dut, janaria, eta nola egiten duzu hori? Neguan, gehien bat ematen diegu belarra,
negu partean, baita ere igual ematen diegu belarra, baina beste, abenarekin, taulako gaitzarekin, potentzia pixka gehiago emateko, baina bueno, beraiek gehien bat hartzen dute belarra. Vale? Azken finean, beraiek natura jartzen dute belarra. Orduan guk, beste batzuk igual ez, baina guk saiatzen diogu urte osoan zehar belarra ematea, jartzea, goizetan, pentsu pixka batekin, pentsua esoan ematen diogu remolatxa, pixka bat naturalagoa dela, eta belarra. Ez diogu ez pajari jartzen, ez ezer, belarra. Eta hori, goizetan ematen diegu gosaria, eta ia gau partean, arratsaldean, 6:00 edo, boia jartzen diegu hori, afaria, esango genuena. Eta gero, hori, egon behar gara baitare pixka bat ernez, ura jarri behar diegula, eta, hori azken finean ura ez daukate eta gu jarri behar diegu. Baina, alde nenean, saiatzen gara, beraien bizitza izatea askatasunean eukiko duzuten bizitza. Pues ni geratu naiz gogoekin zaldi horiek ezagutzeko eta energia hori sentitzeko, ez dakit joan gaitezken zaldiak ezagutzera. Hemen baitugu bizaldi, hemen pasal gara igual hemendik, hauek ezagutzeko, saiatzen gara. Denborak ez dik hitzik utzi, ta ezin dotzotan irudimenarekin. Denborak ez dik. Egon gara Bikirekin, egon gara Igorrekin, eta bidean aurkitu gara zurekin, ere bai. Nor zara eta zer egiten duzu hemen? Bueno, pues ni naiz Irati, Elizondoko neska bat, eta, hemen hasi nintzen duela 3 urte praktika egiten lehenengo aldiz. Agroforestalen ikasten dut eta lehen bizi nuen grado medio, eta orain nahi ziten grado superior. Eta hoi, lehenengo urtea grado medio praktikak egiteko bilatu arranen leku bat, eta nahi nuen torri unet ja aspalditik. Ordu erran nuen, hau da nire aukera. Eta nola bukatzen du Elizondoko neska batek hemen, Iruña ondoan, baino landa eremuan. Bai, azkenean gustatzen zaitelako hemen ze bizimodu duten bai zaldiek, bai tortzen den jende guziek, azkenean ez da beti ikusten dugun zalitegi tradizional bat bezala, ez? Azkenean hemen zaldiek daude naturan, rato guzie, denak daude laxo mendien, eta ez da niri ez zaitena gustatzen da zalik egotea kuadratan, beti banaka, eta orden toki hau zautu nuen, eta gustatu zitzaiten hau nitz. Ze harreman daukazuzu zaldiekin? Txikitatik badut harremana, beti lehengusoak eta hasieran baziztuten zaldiek, eta ni beti nintzen zaldien bila, eta 7 urtetan izan nuen ere lehenbizko behorra, eta hortik aitzin beti izan dut montatzeko zaldiek, eta gustatzen zait pile bat, orduan. Eta 3 urtez bueltatu zara, ona? Horrek esan nahi du gustora zaudela, ez da? Bai. Azkenean beti ikasten dut gauz berriek hemen, eta nahiz eta izan egunero rutina berdine, beti badago zerbait berri ikasten duzune, eta, hoi. Eta zer esango zenuke berria horrela ikasi duzula, edo eramaten duzula 3 hau? Adibidez, oroitzen naiz lehenengo urtean torri nitzela, zaldi bat zagon bazuen arazo bat kaskotan. Orden, sendatzeko gauzoiek veterinariara pixket zuzen dut ere bai, gauzoiek nik inoiz ez nituen akusi, nigaten itzen zalditegitara zen beti hartu zaldie, igo, montatu, jautsi eta jazta. Hemen da, nolabait zaintzen duzu ere bai pila bat zaldiek, eta ikasten duzu beti, azkenean hauei beti pasten zaie zerbait, guri bezala. Orden, hoi ere bai, nola zaindu, gero janarie, gut hortzen gara janari matera, orden hor konturatzen zara ze jaten duten, zer etzaien gustetzen edo zer ekiten dien kalte, eta pixke bat beraien manejo desberdin ere bai. Eta terapia eta gauza horiekin zer ikasi duzu ere bai? Ere bai torri nintzen horrengatik. Banakelako Biki eta Igorrek egiten zuztela terapiak,
eta zen zerbait interesatzen zitzaitena ere bai ikestia. Eta, pues bai, gerran, karo, nik ikusi nuen terapia unetorri baino leheno zen, pues hartu persona, igo zaldire, eman bi buelta eta ja. Eta torri nitzela ikunet eta ikusi nuen zaldi guziek, suelto pistan, eta, pues adibidez, aspazeko talde bat, ez, torri zena, lehenbizko egunean, horitzen naiz, nire praktiketako lehenbizko egunean, eta zaben denak banko batian, lasai, eta, ez duzu azkenean obligatzen inor itera berak zerbait ez duena nahin. Orden da, pixke bat, denen erritmoa hartuz eta bakotxak nahi duena egitez eta ez obligatzen deustara, ez? Eta orden, pues, torri nintzen, denak bankoan jarrite, zakize, eta, pues da, diferentia, arras diferentia. Igorrek txibatu dit, zaldi honekin historia bat dagoela, eta zuk oso ongi ezagutzen duzula, kontatu didazu mesez, izena, nondi datorren eta guztia. Bueno, pues, hau da Lady, behor bat etorri zena duela guti, hilabete batzuk, eta etorri zen Aio herritik, bazuen gizon batek, agola beti bera bakarrik, enzerratue kuadran, etzen atratzen, eta, bueno, orden karri zuten unet, eta hasieran pila bat problema, bertzezaldiekin, azkenean inoiz etzen egon bertzezaldi batekin, bera bakarrik beti, orden torri zen unet, eta, karo, etzakien nola gestionatu ere emozio horiek, eta hasieran superagresiba, etzen hurbiltzen inorei, eta orai, mantxo, ja hurbiltzen da gure gana, ja bere taldekidekin eramaten da superongi. Kuadrian ongi sartu da. Hoxe, ja dago hor kuadrian atope. Eta, bueno, poliki hasiko gara, usten den paseo bat ematen kanpora, edo, bere ritmora, beti bere ritmora eta bere errespetatuz. Eta, orai, adibidez, daudela bertzezaldieko hor behitien, bera oinik horrat ez da atrebitzen jaustera. Baina, bueno, poliki, berak usten duelaik dagola segura, jautxiko da, guk ez dugu behartu behar, deusei. Ta ezin dut zutan nire irudimenarekin, denborak ez dit hitzik utzi. Ta ezin dut zu. Ipika batera joaten garenean, edo zaldia dauden leku batera joaten garenean, beti imaginatzen dugu pertsona bat zaldiaren gainean, ez? Eta hori da, nik uste dut mundu guztia buruan daukana. Baina hemen ikusi dugunez, gauzak desberdina dira, beste modu batera egiten dira. Bai, bueno, hemen, kasu batzuetan, jendea badator baita zaldiaren gainean, montatzera, orduan egiten dugu ekitazio adaptatua, orduan diskapazitatea daukan jendia, egiten du doma, doma klasika, baina zaldiaren gainean, baina gero iaia terapia guztiak edo gun orain daukagu filosofiangatik saiatzen gara egitea denak ez, baina asko baita ere pia tierra esaten dena, egiten ditugu saio batzuk zaldiaren gainean, baina beste batzuk behan hartzen ditugu onurak lehen hitz egin dugunagatik berdinak dira edo igual hobeagoak, jendia lasaiago dago zaldiaren parean, gainean baino. Eta zaldia ere bai batzuetan erosoago dago. Zazken finean ez duzu erabiltzen bakarrikan ez, beraren gainean mugitzeko, da beste konexio bat o beste energia aldaketa bat. Orduan gu lantzen dugu asko hori. Hona etortzen den jendiari baita esaten diogu hori. Onura badagoela zaldiaren gainean, baina bere parean baita. Ze jendeak imaginatzen dut eskatuko duela, ez? Pentsatuko duela etorriko dela ona eta jarriko direla zaldi baten gainean eta hori izango dela terapiaren funtsa edo... Eta ez da hori bakarrik, hori egiten dugu, baina geroz eta garrantzi gehiago ematen diogu besteari. Ze beste desberdintasun ikusiko zenuke ipika normal batekin? Bueno, gure zaldiak ez daude ferratutak, hori da oso garrantzitsua esatea. Lehen erabiltzen genituen ez tresna bezala, eta orduan lan egiteko ferrak behar zituen, zituzten minik ezartzeko, eta piso asko eramatetelako, gaur egun ez dute
holako ezer behar. Bai, Eta- Biki komentatu digu pixka bat, ez? Zaldiak zirela lan egiteko animali bat, baina momentu honetan ez da horrela. Ez da horretarako. Gaur egun erabiltzen dira gauza ezberdinetako, adibidez terapientzako gehien bat, eta beraiek ez dute holako hori behar, eta gainera berentzat onuragarriagoa da. Ze kasko guztiarekin beraiek zapaltzean, odolan mugitzen da asko zobetego bere gorputzengatik Eta energia imaginatzen dut guztiz desberdina izango dela. Eta orduan, ez da, guztiz ezberdina. Bai. Nik uste dut badakidala zein den erantzuna, baina imaginatzen duzu horrelako proiektu bat, horrelako terapiak egitea hiri batean. Ez, ni uste dut, ez da ezin leke egin, ze azken finean, ez da bakarrik zaldien historia, zaldiak ez diren dira horrela egon hiri batean, baizik eta naturan egotea, estimuloak ez dira berdinak, eta eramaten duzun guztia ez da bakarrik zaldiena, baita ere naturak ematen dizuna. Orduan, ez imposible. Pues eskerrik asko, Vale, nik uste dut sentitu dara pixka bat energia hori, lasaiago joaten naiz, eskerrik asko. eta mi esker zuen ateak Vale, irekitzeagatik. zuei, eskerrik asko. Ta ezin dut zutani, dirudi manarekin